Ismael Manterola naiz, arte historialaria naiz eta irakaslea arte ederren fakultatean. Eta gaur bisita gidatu bat egingo dugu Zumaiko elizara, Zumaiko parrokira. Gutxi gora bera, herriko ondaria jendien artean zabaltzeko. Beste modurik ez da honez bisita gidatuak egiteko, interneten bitartez ikusiko dugu. Hasiko gara pixkat, Zumaiko parrokia saltzeko bere kokapena saltzen. Zumaia herri bezala 1397an sortu zen, baina mende bat leheno behintzat eta gehiago badakigu hor kokapen honetan, Zumaia izeneko kokapen horretan bazeola eleiza bat. Eta segurazki izango zen toki behan, baino beste eraikuntza xumeago bat edo sinpleago bat edo horrelako zerbait. Bere kokapena estrategikoa da, ze Urola ibaiaren bukaeran dago eta Urola ibaiako zati honetan egiten da badia bat eta badia hori zeharkatzeko erabiltzen zen garai haietan ez zeon zubik eta beraz erabiltzen zen batel bat edo suposatzen da txalupa bat zala. Normalian dokumentotan deitzen zaio barko pasaje edo horrelako zerbait. Eta horrei lotuta, segurazki, sortuko zen horrelako eleiza bat zen, normalian eleizak eki behartzuten mantentzeko zerbait, mantentzeko bide bat. Bideak, zubiak, erdiaroan ordaindu egin behar izatezian, eta segurazki txalupa hori pasatzerakoan jendeak ordaindu egin behar izatezun. Gutxi gora bera Donostia aldetik zetorren bidea horrea iritsiko zen, Santiago hondartzara, eta gero jarraitzeko Bilbo aldera edo bai Gasteiz aldera, pasabi hartzan beste aldera, eta orduan hor egongo zen segurazki ostatu antzeko bat, eta gaina horrela deitzen zaio iturrietan, ospitalea edo horrelako zerbait, eta ospitale hori izan eleizaren parte bat. Orduan, eleiza mantenduko zen horren bitartez. Baina, segurazki, hori baino gehiago egongo zen sartuta horrelako sare zabalago batean, ze erdiaroko antolaketa gizarte eta ekonomia antolaketa sistema zen feudalismoa, eta segurazki Nafarroko erregeek antolatu zuten sare bat lurraldea atxikitzeko, eta segurazki hemen zeuden eleiza txikiak eta lotu zituzten Nafarroako monastegi handienekin. Hain zuzen, Zumaiko eleiza beti izan zen Orreagako parte. Eta Orreagari ordaindu behar izaten zion amarrekoa edo izenadun zerga bat. Guk ezagutzen ditxeu 13. mendeko 3 dokumento, 1905koa da aurrena, 18koa bestea, eta azkena 85koa, hori da privilegio bat. Hor, Gaztelako erregek esaten dute, gutxi gora bera berresten dutela Nafarroko erregeak emandako privilegioak eta aginduak. Eta horrek adierazten du, lehenagotik eleiza bat zeola hor, edo kokapen bat zeola hor, eta horreagako zera bat zala, zati bat zala, edo zagoen nuke sukursal antzeko bat, edo horrelako zerbait. Guretzat iturri oso interesgarria da ezagutzeko nola sortu zen herria izan baino leno, eta gaina nola funtzionatzen pixkat toki honek, ze guk gaur egun oso ezberdin ikusten dugu, oso aldatuta ikusten dugu, ze gaur egun dazkau zubilak, errepideak, eta dudigabe dakauna da itxasoari asko kenduta edo janda. Guk imaginatu behar dugu, eleiza hor bakarrik, mendimuino batian, eta beste inguru guztia ura. Eta besterik ez. Ura, dudigabe, padura bat, edo marisma bat, edo horrelako zerbait, eta hor, egongo litzateke, segurazki ez gaur egun ikusten dugun eraikuntza zehatz hori, baino bai eraikuntzaren bat. Eta hori da, gutxi gora bera, Zumaiko eleizaren jatorria. Gaur egun ikusten dugun eraikuntza, jende askoentzat da pixkat oso potentia, zan edet da nahiko gogorra, ze ikusten duguna da leiho gutxi dakan eta paeta asko dakan eraikuntza handi bat. Segurazki eraikuntza hori
jatorrian simpleago izango litzateke, txikileo izango litzateke, baino ematen du, ja 14. mendean herria fundatu zenean, badaola horrelako gogo bat, herriai izaera emateko eta gaina herriko simbolo bat izateko eta gaina baita ere pixkat babesa emateko herriai eraikuntza handi bat sortzeko. Eta horren ondorio izan daiteke horrena eta baita ere beste pare bat mendeetan eraikitako zatien emaitza izango litzateke gaur egun ikusten deuna, ezta? Ikusten dezuen bezala da oso xumea, simplea, hobeto esan da, ez? Esan nahi ez dazka dekorazio handik, da oso sobrioa, da bi zati dia besteik ez, da normalian Euskal Herri inguru honetan behintzat deitzen zaie eleiza kutxa edo kaxa edo horrelako zerbait ez dazke, beste toki batzuetan ikusten ditzeun komplikazio arkitektonikoa handik, ez? Kontutan izan behar deu, amengo herrietan eta dirua ere ez da horren beste, ezin da hiri batekin konparatu, ezin da katedral batekin konparatu, eta horregatik dira nahiko sinpleak eta dekorazio aldetik ere nahiko soilak, ez, esango genuke. Eta nik beti pixka eta azaltzeko banatzen dut eleiza bi zatitan, hor ikusten duzuen bezala, eta da dorria, kanpantorria, eta beste zati guztia edo nabia edo eleiza berez, ez? Eta bi forma geometriko horien arteko elkarketa izango litzateke Zumaiako eleiza, ez? Gainea, ikusten duzuen bezala da kanpantorria erdi janeongo litzateke eta gero nabia zabalduko litzateke era horizontal batean, orduan vertikal eta horizontal tasunaren arteko elkarketa horretatik sortzen da indartzu edo azaltzen den eleiza hau. Eta beste berezitasun handi xamarra eleiza honetan da bere koloria. Beste tokitan eleizak askoz ere ilunagoak izaten dira edo normalian erabiltzen da are harria edo horrelako zerbait. Gure kasuan erabilitako harria da inguruan da ona eta harria hau da edo zurixka edo rosaxka. Eta bi harri horien arteko kombinaziotik sortzen da eraikuntza nahiko argia. Eta horrek ere pixkat ematen dio berezitasuna Zumaiko eleizari. Hormak beti eukitzen du pixkat refuerzo moduan beste horma perpendikular bat, me bat, horrei deitzen zaio kontrahorma bat, eta horrek sujetatzen du edo eusten dio barroko zapaiari. Helburua da espazio zabal bat eraikitzea jendea biltzeko. Eta horretarako altuera eman nahi baldin bada eta zabaltasun 17 metro dazkautxi gora bera zabaleran, horretako behar dira horrelako kontrahorma horiek indartzeko horma, ez dela zapaien pisuarekin erori egingo litzateke, ez? Komentatuko dut pixkat eraikuntza sistemak eta zein izan daitezkeen, baina gustatzen zait pixkat azaltzea nola ez dela bakarrik eraikuntza bat, baita ere eraikuntza horrek dauzka alde simbolikuak, ze dudigabe eleiza bada, eta eleizak zabaldu behar du kristau mezu bat. Eta orduan hor dago kanpantorria izango litzatekeela Kristo eta 12 kontrahorma, ze justu 12 daude, eta segurazki izan daiteke hor 12 apostolo eta Kristo buru izan daitekeen simbolismo bat, naiz eta hori frogatzea zaila dan, ze dudigabe garai honetan eraikitzen zituztenak arginak zian, ez zian arkitektoik, ez zuen existitzen arkitektoik, eta orduan ez dakiu, ez zuten idatzi ze eraiki nahi zuen, ez? Hain zuzen, dekorazio bakarrenetako bat eleiza honetan justu dago kontrahormen gainparteetan. Eta izaten dira hor jartzen dian zurrutarriak eurilen urak botatzeko kalera. Eta hor dauden elementu horiek eskultura dira eta eskultura horiek kare harrian egin da daude. Gargola hitza erabiltzen da askotan gaztelaniaz eta euskeraz ere, eta horiek izaten dira normalian animali edo monstruak edo horrelako gauzak, ze garaiko pixkat imaginarioaren arabera suposatzen da horren bitartez bideratzen zutela ura kanpora, ez? Kontutan izan, garai hartan urak ertentzen zula hor goitik eta eroitzen kalera, eta berezitasun eta anekdota bada, esatea justu hor azpilan dagoen kaleari deitzen zitzaiola Txirrillo kalia. Eta Txirrillo kalia da justu goitik zetozen
itokina handi horien hitza Zumaian. Eleiza ataian gaude, hain zuzen Zermitajua deitzen zitzaion zati honi, hain zuzen jendea hilobiratzen zutelako hemen, eta zementerioaren hitz, Zumaiko hitza da Zermitajua. Eta, hemen aurre honetan ikusten dugu torriak da kan protagonismoa justu fatxada honetan, askotan aprobetxatzen dira Euskal Herriko eleizetan kanpatorriak sarrera moduan, eleizako sarrera moduan, eta hori da pixkat hemen ikusten duguna. 34 metro dauzka kanpatorri honek, hau da, altuera desentekoa, eta hemen ikusten ditugu eleizako zatirik zaharrenak. Segurazki, herria fundatu baino lehenoko zatillak, hor batez torrearen beparteko harri horiek ez daudenak oso erregularrak, eta hori dira zati zaharrenak. Naiz eta normalian eleizak aldare aldetik astezian eraikitzen. Herria fundatu ondoren ematen du nahi izan zutela bultzatu eleiza handi bat eta eleiza duin bat. Eta horregatik beste zatillak 14, 15 mendeen artean eta gero ja 16 mendean zatirik berrienak egongo lirateke. Eta gehitutako eraikuntza hauek, batez zaharrena da gure eskerraldian da ona, segurazki ja 16 mendean gehitu zitzakon pusketa txiki bat, eta gero ja 19 mendean eraiki izan beste harrimota batean dauden beste atari hauek edo beste aterpe horiek, garai batean itxita egoten zianak eta gaur egun ja pixkat zabalik ikusten ditxeunak. Azpimarratuko nuke baita ere, eleizak orokorrian eraikuntzak erlijiosoak izateaz gain, herrietan izaten ziala baita ere, herriaren simbolo. Hau da, simbolo bizual bat, jendea garai hartan bideetan eta ibiltzen zanean, ikustezun mendila, besteik ez, eta orduan ja herria bizualizatzeko erabiltzen zen beti eleiza, ze horrek ja, suposatzezun hor baseola jendea, eta jendea bizizala, eta babesguneak. Ze hori ere da beste funtzio bat eleiza honek, segurazki, eoki zuena, eta da, herriko babesgunea izatea. Horreatik dakat baita ere gotorleku itxura. Ze oso gogorra da, baina segurazki hemen garai istilutsuak bizi izan zituzten, gaur egun bezala, eta babes fisikoa, esan nahi dut, hor bilatzen zuten. Ze arrisku momentotan edo, segurazki herri hauek zabalik zeuden itsasora eta itsasotik eta lurretik baita ere, baina batez itsasotik arriskuak etortzen zidanean, jendea bilatzen zuen babesa eleizaren barruan. Eta horregatik baita ere, transmititu bihartzun ziurtasuna eta horregatik baita ere horren gogorrak, horren gotorleku itxurako eraikuntzak. Eta gaina, Zumaiko eleizan hori oso ondo ikusten da, eleizari buelta osua emateko aukera, ze bere garaian gaur egun ez horren beste, pixkat kalefazioko obra batek pixkat itxi intzuelako lehio bat, baino buelta osua ematia dago goitik eta horrek adierazten du pixkat vigilantzi funtzio bat edo eoki zezakela bere garaian. Eta gero baita ere barruan dauden lehio batzuek ikusiko dituzuen olakoak dian aukera ematen dute pixkat barra kontrolatzeko, itxas sarrera kontrolatzeko. Eta, nik ikusten dut, azpimarratuko nituzkela eleizaren hiru funtzio horiek, alde batetik izatea eleiza babes espiritualerako, babes fizikorako, eta gero herriaren simbolo edo herri gune baten simbolo izatea.
Eleizan sartze genean kontraste handia dago, kanpokoa da oso gorra, oso dekorazio gutxikin, eta barrua berriz justu kontrakoa da espazio oso dekoratua. Ze azkenean hori da pixkat Eleizaren helburua baita ere. Kanpoko gotorleku itxura horri beste goxotasun bat ematea barroaldea sartze genean. Zeatik, hau dalako, edo suposatzen dela, Jainkoaren etxea. Eta Jainkoaren etxeak transmititu behar du edertasuna. Jainkoaren edertasunak transmititzen du Jainkoaren ontasuna. Edertasuna eta ontasuna gauza bera izaten da Erdi Aroko artean eta baita ere arte kristauean, orokorrian. Beraz, gotikoak badauka horrelako ahalmen bat, dekorazio handiakin betetzeko espazio sakratu hauek. Eta tartean hemen oso ondo ikusten dugu, nola jendia, segurazki, kanpoko itxura gogor horren aurrian sartuko litzateke hemen, eta ez bakarrik ikusten nahi geanekin, baita ere entzutenarekin, ze musika entzungo zuten usaiarekin eta beste guztiarekin, trasladatu ingo luke jende hori beste mundu batea. Eta hori da pixkat helburua. Espazio sakratu bada eta espazio sakratu hori transmititu egin behar da zentzuen bitartez. Eta zentzuetako bat izan daiteke betia, baina baita ere beste zentzuen bitartez hartuko litzateke kristaua beste toki batean. Ze hori da gaina Eleizak eskaintzen zuena. Eleizak eskaintzen zuen salvazioa. Eta Eleizak eskaintzen duen salvazio hori, zan, ez kezkatu, zuek oso pobre bizitzate, baino urrengo bizitza batean ondo biziko zate, eta hau da eskaintzen deuna. Eta hain zuzen gainea, normalian, Eleiza kristauak 3 mailatan banatuta egoten dira, ze ez ahaztu gauza oso importante bat, eta da normalian lurrian jendea hilobiratu egiten zala. Beraz, horre egongo litzateke heriotza, horre egongo litzateke behemundo bat, erdian egongo litzateke guria, errealitatea, eta goiko partea 3. maila batean egongo litzateke zerua. Eta hori da eskaintzen zitzaiona jendeari. Hau da, hil zerura juteko. Hori da, pixkat mesua espazio kristau guztiena, eta intzuzen Eleiza honetan ere ikus dezakeuna bastante ondo. Alde batetik hemen ikusten dugu oso eraikuntza gogorra kanpotik, baino barrotik pixkat zeruaren aintza hori edo transmititzeko gai izango litzateke. Horregatik egoten dira, normalian zapai hauek horren dekoratua, ze gaina dekorazio bea ere izaten da, dekorazio horrek transmititzen du irudien bitartez zerua, eta gaina estilo gotikoak ere badauka ahalmena, modu tekniko batean behintzat espazio zabalak eskaintzeko jendia bildu ahal izateko. Beste helburu bat Eleizarena ere da bildu egin behar dela jendia mesetetarako edo orokorrian beste edozein liturgiarako edo horrelako gauza baterako. Orduan, aukera ematen du teknikoki horma sendo batzuen bitartez, baina ez bakarrik horma sendo batzuen bitartez, baita ere lehen aipatu ditzeun kontrahorma horiek sujetatzen dituzte koloma hauek bakoitzak, osea, koloma hauek kanpo aldean, dia kontrahormak, eta horrek eusten dio horrelako zeru horri edo ganga berezi horri. Eta horregatik estali daiteke 17 metro zabalera daukan espazio bat. Inpresio handiko eraikuntzak izaten zian, eta orduan jendeak ez zuen oso ondo ulertzen nola eraikitzen zian honelako Eleizak garai haietan, eta orduan jendeak pixkat kontakizunak asmatzen zituen. Adibidez, gure amamak esatezun Eleiza hau gentilek eraikin zutela, eta gentilak zian erraldoiak. Eta erraldoi horiek kapazak zian honelako gauza bat eraikitzeko, zebe pentsatzen zuten jende arruntak ezin izango lukeela horrelako gauza bat eraiki. Orduan, erraldoien eraikuntzak izaten zian. Berak esatezun Eleizaren lurra aldatu zutenean hor azaldu ziala gentilen ezurrak. Eta esatezun hanka bat zala beso oso bat bezala, eta horrelako kontakizunak edo lehendak edo historiak kontatzen zituzten. Nik kalkulatzen dut 21 eta 5 bitartean euki dezakela altueran
eraikuntza honek, eta, bueno, pixkat bada, teknikoki ere horrelako erronka bat, edo beraientzat behintzat zen honelako gauzak eraikitzea horrelako herri txiki batean, ze pentsazazue, segurazki hau fundatu zanean, balaukatu izango zian, ez dakitzen jendera iritsiko zen, baina imaginatu ze importantea zen beraientzat honelako gauzak bat eraikitzea, ze jendien diruarekin egiten zen. Hau amenetzeon beste iturri edo iturri ekonomikorik, orduan beraientzat oso espazio importantea zen. Etalako, segurazki, garai horietan espazio komun bakarrenetako bat. Hau da, guretzat gaur egun espazio komun asko dazkau, hau da, herriak erlazionatzeko edo harremanak izateko beste jende askokin badazkau mila aizialdi edo horrelako gauzak, baina orokorrean garai horretan espazio komun bakarrenetako bat Eleiza zen. Eta Eleizak erreproduzitzezun neurri txiki batean herriaren egitura. Zeatik, etxe bakoitza sekalako bere hilobia hemen. Eta beraz, etxearen luzapen bat zen Eleiza. Eta etxe guztiak zeuden hemen barruan sartu, eta beraz, hau izango litzateke herriaren mapa bat. Eta herriak sentitzezun bere etxearen luzapen bezala. Beraz, normalian jendeak zeukan gauza bakarra zen etxea eta hilobia. Eta hor zan bere betiko etxea esango genuke. Eta hori hemen barruan zeon. Beraz, espazio komun bat zan eta espazio komun hori oso importantea zan behaientzat. Zehortzeon bere, esango genuke, bere familia, bere leinua, bere jatorria eta bere segurazki ondorioa edo nahi baldin baduzu etorkizuna. Eta orduan horreatik zan horren importantea behaientzat espazio hau eta espazio honetan dirua jartzea eta espazio honetan babes hori sentitzea. Eleizak eraikuntza aparte izaten du normalian dekorazioa, eta dekorazio hori izaten da arkitekturari lotutako dekorazioa askotan batez pintura edo eskulturaren bitartez. Zumaiko Eleizak ez dauka alde horretatik dekorazioa handik, segurazki bere garaian goizegi kenduzalako harria estaltzen zuen kapa, eta hor segurazki pinturak egongo zian. Gertatzena da, gaur egun ez da hola, harria ikusten deu, daon bezala. Baina, badaude bi eskultura txiki, bi erliebe txiki, kapitelen gainean, eta hori dia gelditzen dian bakarrak, erdiarotik datozenak, segurazki 15 garren mendekoak izan daitezken, eskulturatxo batzuek dazkau, ez? Haiek dia, justu aurrenengo zatian dauden, koloma gainean dauden kapitel horiek, ez? Koloma gainean, pixkat dekorazioa jartzen zaio errematatzeko, eta han daude eskultura hartan ikusten dira txarri batzuek, eta bestaldian ikusten dira matza eta usoa. Normalian, bikoiztasunean funtzionatzen zuten erdiaroan, hau da, ongia eta gaizkiaren artean, edo ona eta txarra, eta orduan txarriak bizioak simbolizatzen ditu, eta matza eta usoak berriz, kristoren odola, edo horrelako zerbait izango litzateke, matza azkenean ardua, eta badakizue, mesetan gertatzen dena da, ardua kristoren odola bihurtzen dela, ezta? Hori simbolizatuko luke bikoiztasun hori, ez? Hemen alde batean egongo litzateke bizioa, eta azalean egongo litzateke birtutea, ez? Eta bikoiztasun horretan azaltzen dira. Zer, normalian, espazio guztiak norabideatuak dira, eta espazio sakratuak beti daukate norabide bat, eta norabideok simbolismo bat dauka. Aldare aldea beti izaten da ekialdea. Eta ekialdea da eguzkiak ertentzen duen tokia, eta eguzkia da Kristo. Eta bestaldea, justu, mendebaldea izango litzateke, mendebaldea da heriotzaren aldea. Hortik ertentzen dute hildakoak bere azken bidairako, horregatik da hor, San Kristobal eramalea, eramaten ditunak, eta horregatik hildakoak horrela
ertentzen du Eleizatik ara begira, horrek eramango dituelako beste mundura. Eta ezker eskubia ere bada evangelioaren aldea eta bestia da epistolaren aldea. Eta hor ere daude ezberdintasunak, alde ezkerra beti izango litzateke alde txar bat, pixkat simbolismo medievalaren arabera ezkerreko aldea izango litzateke txar edo bizioaren aldea eta eskubi aldea izango litzateke ongiaren aldea edo horrelako zerbait. Eleizan egiten dian berrikuntzak izaten dira askotan hilobi bereziagoak edo eraikitzea. Eta hain zuzen Zumaian daude justu bi famili dirudun erabaki zuen beraien hilobiak bereiztea bestengandik eta horretarako eraikitzea kaperatxoak. Eta eskubiko kapera izan zen aurrenetakoa, 1505 urtean jartzen da enkantean, ze hori enkantera atea bihartzen, eta orduan diru gehien ematen zuenak eskubidea zeukan hilobiratzeko edo hilobiratze berezi horretan bere familikoak sartzeko, ezta? Eta hain zuzen Elorriagatarrak, zian garai hartan diru asko egin zuten pertsonak Flandesekin zeukaten merkataritzari esker, eta horreatik aukera izan zuten horrelako kapera bat eraikitzeko. Eta izena du San Bernaberen kapera, San Bernaberi eskaini zitzaion kapera hori, santo batei eskaintzen zitzaion kapera, eta horrek hori aukera ematen zuen, pixkat erlikiarengandik urreoteko eta horrela zerua erabasteko edo zerura askarrago iristeko, ezta? Ze erlikiatik hilobiratzeak aukera hori ematen zuen, ez? Gotiko estiloan eraikita dago, naiz eta 16. mendekoa izan, eta kapera honetan daude, kapera hori hornitzeko, normalian familia aberatz hauek eman nahi zioten beraien familiko hilobiei garrantzi handio eta aberaztasun gehiago, eta horreatik kapera honetan daude bi gauza nahiko importante bat da kuadro bat edo triptikoa deitzen zaio, triptikoa deitzen zaio 3 zatitan banatuta dagoelako, Flandestik ekarritako kuadro bat da, ikusten ditxeu kapera fundatu zuena, hau da Juan Pérez Elorriaga, hemen dago, eta bere emaztea, eta bere seme alabak, seme zarrena atxaren atzean, eta beste seme alaba gaztienak amaren atzean. Bere familiko eskuduarekin, San Pedrorekin erdian, ze San Pedro da Eleizaren patroia, eta San Bernabe, komentatu dizuet San Bernaberi eskenitako kapera badala, eta San Bernabe ongo litzateke atxa zaitzen edo gizona zaitzen, eta Alejandriako Santa Katalina amaren atzean, ezta? Eta beste guztian hor ikusten duguna da Kristoren pasioa kontatzen da. Kristoren baratzeko toitza, gurutze bidea, gurutziltzatzea, eta hilobiratzea eta berpistea, ez? Hori izango litzateke, pixkat, hilobi kapera batentzat oso aproposa, esaten nahi da, hil egingo gea, baina berpizkundea hor dakau, ezta? Eta hor da, mezua ere oso argia da, ez? Hilobi batzuek daude hemen azpilan, segurazki, naiz eta ez ditzen ikusten, baina haue daude hilobiratuta da, bere familiari eskaini behartzaion, mezu hori, ez? Lasai berpiztu egingo gea, edo Kristorengan berpiztu egingo gea, izango litzateke mezua, ez? Oso interesgarria da, ze hemen azaltzen dira aurrenengo aldiz erretratuak. Erretrato modernoa, 16. mendean hasten da, eta batez Flandesen. Eta suposatzen da, hori Flandestik ekarritako zerbait dela. Segurazki pintoriak etzun ezagutzen pertsona hau. Eta orduan, bialduko zioten horrelako erretrato txiki bat, edo horrelako zerbait, eta egintzun atxa, eta semea da berdina, baina pixka txikiago. Eta geho, besteak gutxi gora bera egingo zituen. Hori askotan ere oso interesgarria da, pixkat ikustia nola azaltzen den erretrato burgesa. Ze hauek ez dira nobleak, hauek dira dirua egin dutenak, merkataritzaren bitartez. Beraz, hauek ja ez daukate dirua leinu batekoak dialako, baizik eta dirua daukate merkatari izan dialako. Zeberaiek segurazki egingo zutena zen, gaztelatik zetorren artila edo gai horiek eramatia Flandesa, eta Flandesen artilarekin egiten zituzten oial ederrak, oial kalitatezkoak, eta ekarri egingo zituzten aldi berean saltzeko. Eta orduan, merkataritza
nekazaritza horren bitartez diru asko erabazi zuten, eta horren beste diru erabazten zutenez, zeukaten aukera kapera hau eraikitzeko, honelako kuadruak enkargatzeko, eta honea ekartzeko, ezta? Eta geho dauka beste berezitasun bat kapera honek, eta da azulejoa. Oso arraroa da Euskal Herrian azulejozko frisoak ikustea. Eta honek ere adierazten du pixkat ze maila ekonomiko zeukan familia honek, eta baita ere nolako kontaktuak zeuzkan gaztelarekin. Ze badirudi Sevillatik ekarritako azulejo mota bat dela. Ikusten da pixkat baita ere garai hartan 16. mendean azulejo gile onenetako bat Andaluzian zeuden, eta badirudi estilo edo mota horretako azulejoak daudela. Horrek, fijatu, ze aberastasun ematen zion horrelako kapera batei. Klaro, hemen jendeak azulejoa etzun nila ikusi ere egiten edo etzun ez da ezagutzen, ez? Eta orduan horrelako aberastasuna handiko zerbait izango litzateke. Pena pixka da, estropeatu xamarra dalako, eta 16. mendeko azulejo gutxi daude Euskal Herrian, eta honelako friso bat zaitzia ondo egongo litzateke. Eta geho, justu, erremate moduan azaltzen den igeltzuzko erliebe otxo hau ere oso interesgarria da. Zer dana da oso simbolikoa. Hemen ikusten dezue, dagoen pertsona bat landare bat kentzen, landare hori izango litzateke bizio bat, ez nola biltzen duen jende guztia, hemen daude animaliak, matza, simbolo solarrak, hemen dago oilarra, oilarra da kristoren simbolo bat, badakizu oilarrak kukurruku egin zuenean, egin baino leno 3 aldiz ukatu ziola San Pedrok zerari, hemen azaltzen da baita ere gurutzea da oso interesgarri bat. Triptiko hauek itxi egiten zian, horregatik dia 3 zati dauzkatenak, dia pixkat armailuak bezala. Aste Santuan itxitzen dira, eta horrela pixkat estali egiten da dekorazio gehiagizko hori momento berezi horretarako. Eta hemen itxita oso ohikoa izaten da Flandesen, itxitako ateetan azaltzea deikundea. Edo igarkundea, hau da, aingeruak iragartzen dionean Ama Berjinari, ama izango dela. Ilagarai berean, 1506 o 10, ez da oso seguru, oso denbora gutxian, erabakitzen da beste kapera bat zabaldu behar dela dirudun batek hilobiratzeko aukera izateko, ez da? Herriko familia importanteenak zian Zumaia Ganboatarrak. Zumaia Ganboatarrak zian herriko jauntxo importanteenak. Hor, justu, Eleizaren aldamenean daun jauregiaren jabeak zian, jauregia itxia behaiena zan, eta zian Maria Errotaren jabeak baita ere. Osea, pertsona, segurazki fundazioa baino lehenoia bertan kokatuta zion pertsonak zian. Orduan, badirudi, 16. mendean ez zeukatela diro gehiegi, eta orduan baino prestigioa zeukaten. Orduan, pentsatzen zen, beraiei zegokiela beste kapera bat eokitzia, ezta? Baino, enkantean jartzen zanez, kanpoko dirudun bat etorri zan, eta zan Jofre Sasiolakoa, bera, batik zetorren, momentu horretan erabakizun Zumaian kokatzea, baino, kanpokoa zan. Eta orduan, berak diro gehiago eskainizun, eta berak eramantzun kapera fundatzeko edo kapera eraikitzeko eskubidea. Zer gertatzen da horrekin, herriko jendeari hori herriko jauntxoi ez zitzaiela bat ere egokia iruditu. Ze pertsona hau etzan herrikoa eta orduan kanpotik etorritako dirudun bat zan. Ze ondorio izan zuen horrek? Egin ziotela hutsune sozial bat, eta 2 belaunalditan familia hori desagertu zen herritik. Ze izan zen horrelako mendeku antzeko bat, kapera hau diruz erosteagatik, naiz eta ez egokitu beraiei hor hilobiratzea. Kapera hau, ikusten dezuen bezala, pixkat ezberdina da. Eta ezberdina da, ze ja gusto aldaketa bat etorriko da,
eta 16. mendeko gauza batzuek ikusiko ditxeu, han ikusten ez ditxeunak. Hor, gotikoari lotuta, jarraituko luke tradizioari lotuta, eta hemen berriz badaude berrikuntza batzuek. Eta dia, errenazimentuko gauza batzuek azaltzen dira. Eta batez, Gaztelako gortean ezagutzen ari dian errenazimentu mota bat. Ze Jofre, sasiolakoa zen, errege katolikoen gorteko oso urrekoa. Hain zuzen beraz izan zen, Inglaterran embajadore errege katolikoena, kontutan izan Inglaterrako erregearen emaztea errege katolikoen alaba zala, beraz oso funtzio berezia betetzen ari zian enbaxadore hauek Inglaterran, eta horreatik suposatzen dugu Gaztelako kortearekin harremana zuela. Eta horreatik baita ere ikusten dugu beste moduko gauza batzuek sartzen diala hemen. Naiz eta arkoa berdina izan edo oso antzekoa, kolomak eta hemen azaltzen dian erastun mota hauek jadia beste mota batekoak, errenazimentua adierazten dutenak. Proportzio aldetik ere, pixkat karratuagoa da, errenazimentuko irizpideak edo proportzio sistemak erraxago jarraitzen ditu, eta gero hornitzerako orduan, dekoratzerako orduan, beti azaltzen da, sasiolatarren familiko eskudua, eta da tau, grexieraz, eta horreatik azaltzen da beti irudi hori, hor ikusten dugu armarria horretan azaltzen da sasiolatarren eskudua, hiru tauekin eta txerriak sostengatzen dute, euskarrietan ganga sostengatzeko azaltzen dian elementu horietan tau azaltzen da, eta gero baita ere klabeetan edo justu hor zapaian dauden borobil horietan hor ere tau azaltzen da. Tau da beraien familiko ikurra, baina baita ere San Antonena. Ze eskenita dago, kapera hau eskenita dago San Antoni. Eta San Anton da pixkat tau hori dakana ikurtzat. Eta horreatik baita ere azaltzen da txarria, ze San Anton azaltzen da askotan txarriarekin. Hemen azaltzen da bezala justu kaperako patroiaren eskultura honetan, ez? Kasu honetan, kapera dekoratzeko enkargatutako erretaula ezberdina da, aurreko bestearekin konparatzen baldin badeu, ez? Eskultura erliebea da, ez da pintura bakarrik, da erliebea. Eta orduan ezberdina da, eta baita ere ez da Flandestik ekarritakoa, baizik eta suposatzen dugu Gaztelan zeuden Flandesen eragineko tailerretatik. Berezitasuna esan dizuet kapera honetan dela errenazimentuaren etorrera, eta hemen elkartzen dira eragin gotikoak eta errenazimentuak. Hau da, pixkat nasketa bat edo elkarketa bat. Fijatzen baldin bazeate, azken gotikoko dekorazio, hiperdekorazio hori azaltzen da, batez irudien gainetan azaltzen den dekorazio horietan, ziaro filigranaz betetakoa da, ederra, oso aberatza, oso pixkat urrea azaltzen da hor, eta gero azaltzen da erretaula osoaren egitura moduan bi koloma, eta bi koloma horietan azaltzen den dekorazio hori, dekorazio errenazimentoko dekorazioa da. Italiatik hartutako dekorazio mota bat da. Erdi-erdian azaltzen da kaperaren patroia, San Anton, hemen erdi-erdian, eta goian azaltzen da gurutz hiltzatzea, eta orokorrian berriz ere gaude Kristoren pasioarekin. Hemen ikusten duzue, pixkat, nola kontatzen den antzeko gaia, ze da hilobi kapera bat, eta hemen ere gauza bera kontatu beharko litzateke. Kasu honetan gertatzena da erliebetan kontatuta daula eta ez pinturan bakarrik. Garrantzia handia ematen diete ikertzaileek ondoko irudiei, ondoko dekorazioei. Ze dia ondoko dekorazioa da brokatuen dekorazioa deitzen zaio, eta dia dekorazio beraiek erabiltzen zian erropetan. Eta hor, garrantzia handia ematen zaio horri, ze hauen bitartez ezagutzen dugu nolakoak zian oihalak garai horretan. Kasu hau berezi xamarra da, ze erretaula berez hasieran bakarrik erliebekoa zen.
etzan triptiko bat, etzan hiru zatiz osatutakoa, bakarrik erdikoa. Baina momentu batean erabaki zuten atea jartzea eta ateak pintatzea. Ateak pintatuta daude beste artista flandestar baten bitartez, ez dakiu berriz ere zein zan, badaude teoriak eta bar, baina da artista bat errenazimentua oso ondo ezagutzen duna eta ja oso ezberdina izango litzateke batez alde arkitektonikoa eta ja ez da gotikoa, baizik eta errenazimentokoa. Eta alde horretatik ere oso interesgarria da pixka konparatzeko oso denbora gutxian ze aldaketa daun batetik bestera. Hau da, pertsona bat pixka lotuta tradizio gotiko batei eta pertsona bat ja ezagutzen ditunak errenazimentuko nobedadeak batez gaztelarekin eta Inglaterrarekin kontakto handia daukalako. Animalien presentzia erdiaroan eta errenazimentuan eta oso normala izaten da. Simbolismoz beteta daude, dana bezala, beraz, existitzen zuten erdiaroan liburu batzuk izena zutenan bestiarioak. Eta hor, animali bakoitza dauka bere simbolismoa. San Antonei lotuta dago txarrila, baina hori batez ez da horren beste simbolismoagatik, baizik eta garaiatik, badakizue, askotan ohitura handia daola San Antonetan txarrila sosketatzeko, gaur egun ere oraindik, eta hemen adibidez, azaltzen da muskerra edo horrelako zerbait, itxitzen baldin badeu, beste animali batzuek ikusiko dituzue baita ere. San Anton eta txarrila oso humanizatua, ikusten duzun bezala, askotan beraiek ez dituzte kopiatzen errealitatetik, beraiek asmatu egiten dituzte, asmatu baino gehiago, marrazkitxoak dauzkate, ereduak dauzkate, eta horiek irudikatzen dituzte. Eta hemen, San Cristobal azaltzen danez, azaltzen da San Cristobal uretan, eta uretan azaltzen dira itsas animaliak, arraiak, itsas edo ibai animaliak, arraiak, aingira, ez daki zer bat, eta ez daki zer bat, klaro, askotan zaila da jakitea ze animali dian, ez? San Cristobal eta San Anton eta goian Kristoren jaiotza eta erregen gurtza. Hori ere, beti izaten da oso tipikoa lehen aipatu dizuen bezala, kolore gutxitan azaltzea, grisaila deitzen da, eta pixkat imitatzen du erliebea. Hamaseigarren mendeko beste berrikuntza koruarena da. Normalean eleizak hasieran ez zeukaten korurik. Eta hamaseigarren mendean ohitura zabaltzen da koruak egiteko eleizetako sarreretan, sarreren gainean. Orduan, kasu honetan ere, Zumaian gauza bea gertatu zen, arko handi bat eraiki zen, eta arko handi horren gainean eraiki zen korua. Herriko dirudunen obra bat zen, eskaintza bat edo horrelako zerbait, kontutan izan, lehen aipatu dizue dela, bi kapera horien artean egon zala horrelako dirudunen arteko lehia bat bezala, eta orduan Zumaia ganboatarrak ezerregabe gelditu zianez, posible da beraiek pentsatzea zerbait edo presentzi bat eduki behar zutela eleizan. Eta horregatik eskaini zuten edo ordaindu zuten koruanen eraikuntza. Eta justu hor hiru testo azaltzen dira barandilean sartuta, eta hiru zerrenda horietan azaltzen da zeinek ordaindu zuen eta ze urtetan. Hori da, pixkat ziurtatzeko Zumaia ganboatarren presentzia eleizan, ez dela pixkat baztertuta gelditu zian eleiza honetatik. Eleiza baten barruan, hornikuntzarik edo apaingarririk importantena, berez ez da apaingarri bat, erretaula izaten da. 15. mendetik aurrea hasi zian eraikitzen honelako tramankuluak aldare hatzetan. Orduan, eraikitzen zian honelako egurrezko eta pintatutako egurrezko tramankulo hauek, eta normalian erretaula hauetan egiten zutena izatezan eleizaren historia bat kontatzea, edo eleizaren historia, edo eleizaren mezu salbatzailea kontatu behar du honelako erretaula batek. Zumaian ere hori gertatu zen, badirudi erretaula zar bat zehola edo sartu egintzala edo txiki gelditu zitzaiela, 16. mendea dirua egitearen ondorioz edo diru asko egontzalako Zumaian aberaztasun bat egontzan erabaki zuen erretaula bat egitea eta gaina erretaula enkargatzea garai hartako Elizbarrutiko
eskultorerik importanteenari. Ze garai hartako Elizbarrutia Iruña zen, Iruñako Elizbarrutian zeon kokatuta Zumaia, eta Elizbarrutia hartako eskultorerik importanteena zen Joanes Antxieta, azpeitiarra zen izatez, baina bere tailerra Iruñan zeukan. Eta orduan, 1574 inguru horretan, edo, enkargatu zioten Antxietari egitea obra hau, ez? Antxieta oso eskultore ona zen, baina, klaro, lan honek eskatzen du eskultoretaz aparte, norbaitek eraikitzia, hori ensamblatzailea deitzen zaio, Martin Arbizu izan zen, beste azpitiar bat, eta gero pintatu egin behartzun norbaitek, ez? Klaro, hemen ere pintatu egiten da, ez? Orduan, pintatzaileak elexaldetarrak izan zian, aitasemeak, eta horrela ikusten du baita ere, berriz ere obra kolektibo bat. Hemen azaltzen dana, dudik gabe, erretaulan azaldu behar duna, izaten da, oinarrian eokitzen dute, erretaulo ia guztiak eokitzen dute, kristautasunaren oinarrian egoten dana, eta hori da, zertan oinarritzen da kristautasuna, evangeliotan. Eta horregatik evangeliariak azaltzen dira, kasu honetan San Mateo eta San Marcos, eta ezker eskubira azaltzen dira Kristoren pasioaren bi pasarte, bat azken afaria eta bestia oinen garbiketa. Eta San Pedro azaltzen da erdian, San Pedro dalako Eleizaren patroiak, baina gu badakigu Eleizonetako patroia etzala San Pedro hasieran, ze Eleiza hau aitatzen danean fundazioa baino leno, herria fundatu baino leno, beti deitzen zaio Santa Maria Eliza. Beraz, suposatu behar deu, herria fundatu ondoren aldatu ziotela patroia Eleizari. Hasieran zan Santa Maria, baino, segurazki, herria fundatu zanean eta aldarrikatu zuenean herriak bera zela Eleizaren jabe eta ez horreaga, segurazki nahi izango zuten aldatu eta gaina itxasoari begira edo bideratzen ari zan, batez bere ekonomia bideratzen ari zan herri batentzat, logikoagoa izango litzateke, patroia santo arrantzale bat izatea. Eta kasu honetan, San Pedro aukeratu zuten, eta San Pedro izango da ordutik aurrea herriko patroia. Goipartean, dudik gabe, saltzen da, Ama Birjina, ez da bakarrik Ama Birjinari eskinitako Eleiza zala jatorrian, baita ere, Ama Birjinak izan behar du beti, kristaua eta kristoren arteko edo jainkoaren arteko bitartekaria. Horregatik azaltzen da Ama Birjinaren jasokundea eta koroapena, beraz oso garaile azaltzen da Ama Birjina, eta Ama Birjinaren bizitzaren bi pasarte importanteenak. Alde batetik deikundea, iragarpena, nola esaten dion aingeruak kristoren ama izango zen, aukeratu egiten du jainkoak bere semearen ama izateko, eta bestaldean jaiotza, Ama Birjinaren jaiotza, Ama Birjina ere jaio egintzan, eta hor azaltzen dira bere pasarte importanteenak. Eta gero, justu gogoi partean azaltzen da kristoren gurutziltzatzea. Hori da, pixkat ondorioa, ez? Hemen behian hazitzegea, evangelioak izango lirateke gure salvazioa. Eta eriotza, kristoren eriotza izango da gu salbatzeko kristok emantzun bizitza. Eta bitartean egongo lirateke San Pedro eta Ama Birjina, bitartekari moduan. Suposatzen da, hor eriotzaren tokian jendia egongo litzatekela hilda, hilo biratuta, eta horiek bizi eterno bat izateko, betiko bizitza bat izateko, pasa behar dutela hemen guztiagatik. Evangelioak ematen digute irakaspena, San Pedrok eta Ama Birjinak gure alde egiten dute, eta kristoren gurutziltzatzea eriotza izan zen gu salbatu gintuna eriotzatik. Horregatik azaltzen da, oso garbi, kalbarioa, kalabera, hor azaltzen da, Adan hiltzan tokian gurutziltzatu zuten Kristo, eta horregatik salbatu gintun, ura izango litzateke pekatu egin zuena, eta Kristo salbatu gintuena. Zumaiko honek konserbatzen du 16. mendeko bai eskultura eta bai pintura, eta oso aberatza da pintura aldetik ere.
Ze hor ikusten dian detaile guztiak daude pintatuta, urrestatua dago, ze beste askotan gertatzen zana zen garai honetan, hasitze ziala egiten, eta gero bukatu intzen zitzaien dirua eta ezin zutela urrestatu. Ze benetako urrea erabiltzen zen, eta oso garestia zen hau urrestatzea, eta orduan urrestatu gabe gelditzen zian. Baina, kasu honetan, suertia izan deu, eta garai horretan, 16. mendearen bukaeran, diru asko zion Zumaian, eta jende askok emango zuen dirua hau ordaintzeko, eta hau ordaintzeko aukera izan gendun bai eskultura, bai pintura, bai urrestatzea eta bai eraikitzea bera ere, ez? Historia da, hemen egoten den ola, deitzen zaio eskaintza ola bat izan zen. Mendaro Marinela izeneko 15. mendeko pertsonai zumaiar batek eskainitako ola. Pintura bada, ol gainean pintatutako artelan bada, eta eskaintza moduan emantzun Juan Martínez Mendarokoak Gibraltarko bataila erabazi ondoren. Gibraltarko bataila izan zen Gaztela eta Portugalen arteko burruka bat, jakiteko zein izango zen Gaztelako errege, kasu horretan erregina, bi erregina zeuden burrukan, eta Gaztelatarren itsas armada Mendaro Marinelen zuzendaritzapean omentzeon, edo berak zeukan behintzat garrantzia handia hor, eta bataila erabazi ondoren, baino bere semea hil ondoren bataila horretan erabakizun bere herriko eleizari eskaintzia opari moduan eta bere semearen eriotza on baten truke edo ol bat, artelan bat. Artelan horrek daukan berezitasuna da, goiko partian azaltzen dela Amaberginaren aurrian azaltzen da Mendaro Marinela otoitz egiten, San Pedroren laguntzarekin, eta behian, berezitasuna da, behian azaltzen dela itsas bataila bat. Irudikatuta daon lehenetako bat da. Ez dakit lehena dan, baina bai lehenetako bat. Oso gutxitan egon da arte historian momentu horretan behintzat irudikatuta itsas bataila bat. Eta oso interesgarria da pixkat ikusteko nolako itsasontziak erabiltzen zituzten. Oso ondo irudikatuta dago. Egia da, nahiko naifa dala nola dagoen irudikatuta bataila, ze bataila dala ere ez da igertzen, bakarrik ikusten dira bi bandera ezberdin, bi banderola ezberdin, bat Gaztelakoa eta bestia Portugalkoa, eta horrela horrek pista ematen dio burruka bat dala. Baina egia da, bestela ez dela gehiegi igertzen. Baina asko estimatzen dute ikerlariek ondo irudikatuta daolako garai hartako itsas ontzi bat. Eta ez da horren ohikoa itsasontziak irudikatuta egotia kuadrotan. Horregatik da horren berezia eta horregatik dago erakusketa batean gaur egun itsas museoan. Eta pixkat hori da berezitasuna. Hor da hon trasto hau oso berezia da baita ere. Egia da, badaudela gauza bereziak eleiza honetan, eta horietako bat hau da. Trasto hau oso berezia da, ze dago Flandestik ekarrita baita ere, 17. mendearen hasieran, eta da seda gaineko pintura. Seda gaineko pintura ia ez du existitzen. Osea, guk ondo konserbatzen deu ol gaineko pintura, ondo konserbatzen deu mise gaineko pintura, baina seda gaineko pintura oso berezia da. Eta dago eginda Flandesko tailerretan, han ohitura handia zeon pintatzeko beste euskarri horretan, zumaiar bat egontzan Flandesen hango gobernatzailearen idazkari modu, tesoreroa zan, Okrespano, eta berak eskaini zion konbentuari. Konbentutik honea nola etorri zan, ez dakigu. Norbaitek egintzun, eta eskerrak, porque gaur egun konbentuan gordetzen dian beste altxor horren beste zatiak ja ez daude Zumaian. Baina bada, bitxi xamarra, ze monumento mota hauek oso gutxi konserbatzen dira garai honetakoak. Eta hemen suertea dakau hori konserbatzen deulako, ez?
komentatu dugu, Eleizak toki estrategiko batean kokatuta daola, eta bada zeukala, segurazki edukiko zuela baita ere, horrelako funtzio defensibo bat, edo kontrol bat, eta justu hor dago leiho bat, leiho horiek daude pentsatuta kontrol leihoa dira, horretik daukate jarleku bat, jarrita egoteko, eta leiho hori aparian daun etxea kenduko bagenu, seguramente ikusiko genuke zuzenean barra. Eta horretik, leiza honek oso leiho gutxi dauzka, konturatzen baldin bazeate guk ikusten ditxeu batzuek hemen, baina gero irekitakoak dira, eta bi leiho bakarrik zeuzkan jatorrizko eleizak hori, eta beste bat berdina koruak tapatzen duena. Eta hauek daude bideratuta justu barrara. Eta suposatzen da, izan zitekeela garai arriskutsuetan eta bigilatzeko edo kontrolatzeko barra. Horregatik dake horrelako zea berezi bat, forma berezi bat, bestela ez da oso normala, hor paetaren erdian egokitzea leiho bat bi jarlekukin. Segurazki hor egongo zen egurrezko egitura bat, eskailera bat edo dana dela, horrea hilotzeko aukera ematen zuena korua eraiki baino leno. Horregatik dakiu diala koruak eraiki baino lenoko leihoak, 1510ean edo eraiki izan koro hau, eta lehenoko leihoak izango zian horiek, ez? Anekdota bat dago baita ere, leihoekin aldera zehatuta, eta da, eleiza honek oso leiho gutxi zeuzkanez, 19. mendearen hasieran erabaki zuten leiho batzuek zabaldu egin behartziala, argia eman behartzitzakola. Eta orduan zabaldu zituzten horko leiho horiek. Orduan, jendiari sartu zitzaion bildurra, eta esan zuen, leihoak ireki eskeo, eleiza bera etorriko zala, arrazoi pixkatekin, ze normalean hormak sostengatzen dute zapaia. Kasu honetan netzan ziaro egia, baino jendia egontzan eleiza etorri gabe ez daki zenbat hilabete. Bildurra zeukalako eroriko zalakoan, eta orduan erabaki zuten ez etortzia bazpare. Honekin bukatuko dugu bisita gidatua, justu kanpantorrian gaude, bizta izugarria da, Zumaiko bizta izugarria, baina horrek ere adierazten du nun kokatuta dagoen eleiza, zeatik dagoen kokatuta dagoen tokian, toki estrategiko bada, hemendik kontrolatzen da herriko sarrera bai itsasotik bai lurretik, eta eraikuntza honek dakan beste berezitasunetako bat izan daiteke baita ere ze bizta ederrak dauden hemendik eta ze ezezagunak Zumaiarrentzat, ezta? Eta, bueno, baita ere aprobetxatu dezakezue, hortik herria ikusteko eta herriko egitura mediebala ere, Alde Zaharreko egitura mediebala ikusteko. Horrekin bukatuko dugu bisita gidatua eta espero bisitatxo honek helburua betetzea, gure helburua zen ondaria hobeto ezagutzea, eta guk ahaleginak egin ditxeu, baina zuek zate protagonista.